hobeto zaude orain? Modu adverbioen konparazioa. Askoz hobeto. Kaixo, zer modu zaudete? Pertsona bat edo gauza bat nola dagoen galdetzen eta erantzuten ikasi dugu. Baina, orain egoera hori momentu edo une ezberdinetan konparatuko dugu. Ni adibidez, lehen zorabiatu egin naiz. Baina kafe bat hartu dut eta orain ondo nago. Gero etxera joango naiz eta han siesta egingo dut. Siesta egin ondoren, hobeto egongo naiz. Eta gauean lagunekin elkartzen naizenean askoz hobeto egongo naiz. Eta zu, zein egoeratan sentitzen zara hobeto? Lanean, etxean, ala lagunekin. Olaiak eta Pelok ikusle baten bisita jasoko dute. Aizu, barkatu, Olaia. Aterako didazu argazki bat Peiorekin? Nola ez? Ea irribarretxo bat. Hortxe argazkia. Aizue, benetan, mila esker. Eta segi horrela ze, mesedez. Agur bikote! Hau da poza, hau. Agur bai! Mila esker! Ze, hobeto zaude orain? Egia esan bai. Hasiko gara lanean. Bai horixe. Ikusi dugu denborarekin nire egoera progresiboki era positiboan aldatu dela. Hasieran ondo modu adverbioa erabili dugu. Gero hobeto eta bukaeran askoz hobeto. Honela osatzen da esaldia. Modu adverbioa ondo edo ongi, gaizki edo txarto, hobeto edo hobeki, askoz hobeto edo askoz hobeki. Beti aditzaren aurretik jarriko dugu. Adibidez, zu lehen gaizki moldatzen zinen autoarekin, baina orain hobeki gidatzen duzu. Hona beste adibide bat. Errepidean kilometro batzuk egiten badituzu, askoz hobeki gidatuko duzu. Kontuan izan, hobeto eta hobea ez direla berdin erabiltzen. Hobeto eta hobea ondo bereizteko, gogoratu, hobeto nola galderaren erantzuna da. Hobea, nolakoa, galderaren erantzuna. Honela osatzen da esaldia. Galdetzeko, galdetzailea, gehiaritza, gehi galdeikurra. Adibidez, nola dago Pello orain? Nolakoa da Pelloren motivazioa orain? Eta erantzuteko adverbioa eta aditza edo adjektiboa eta aditza jarri behar dugu. Pello orain hobeto dago edo Pelloren motivazioa orain hobea da. Ez da zuzena, Pello orain hobeto da. Ordenatu adverbioak graduazioaren arabera. Ondo, hobeto, askoz hobeto. Hori da, ongi, hobeki, askoz hobeki. Zein da zuzena? Pello orain hobeto dago, ala Pello orain hobeto da. Pello orain hobeto dago. Galderari erantzun, nola dago irakaslea? Irakaslea hobeto dago, ala irakaslea hobea da. Irakaslea hobeto dago. Nolakoa da zure autoa? Nire autoa hobea da, ala nire autoa hobeto dago. Nire autoa hobea da.
Modu adverbioen konparazioa. Hobeto eta hobea ez dira berdin erabiltzen. Segi horrela, eta beste bat arte.